telebistarako jauzi hori eman zenuen, gaztetan. Gogoan duzu, noiz? Lehendabiziko lanak eta... Ba, 18 urtekin. Bueno, egia esan, lehendabiziko lana izan zen Entre Amigos. Jose Luis Morenoko programa horretan, oain duela, zueke ez dakizu, Entre Amigos, baina iritsi zaigu zerbait. Baina hori iztekatetan? Bia. ETB-en? ETB-en, bai. Jose Luis Morenorekin. Hemen. Bai. Eta zer egiten zenuen, Morenorekin? Dantza. Gizartu nintzen, egin zuten hemen Donostin casting bat, hotel baten, eta hor aukeratu zituzten figuranteak dantza egiteko. Hor atzean, arrezien atzean egoteko dantzan, eta hor ebilin zen. Gero, 18 urterekin, Hey Brother. Hey Brother. Saioa, eta hor kolaboratzaile, ez da? Bai. Hor dantzan eta zerbait aurkezten ere bideo da. Hori da kolaborazio txiki bat, eta gero ja bizkanaka aurrera egin, eta Rockabilly izeneko saioa eman zizuten ja zuri aurkezle lanetan aritzeko. Bai. Eromena. Eromena. Zergatik? Ba, bueno, claro, ni oain bai hitz egin dut euskeraz, baina momentu hartan ez da hitz bat ere. Eta programa hura zen ETB baten? Bai. Euskaraz? Euskaraz. Eta dana buruz ikasita, hor jarri, kamera horren, eta venga, bota, pa, hemen batzuk goratuko, ja. Eta gogoratzen ez direnak ere, ikusi iruditan. Jarri. Kaixo Gabon eta ongi etorriak gaur ETBek estrenatzen duen Rockabilly programara. Ordunetan, astelenetik ostiralera, izango gea zurekin. Bideoklipak, kontzertuak, erreportaiak, elkarrizketak, dena musikaren inguruan. Eta hasteko, megamix bat, CNC Music Factory. Zuzara? Ze jeta, Hori da, telebistarako, ez da? Eta euskaraz esan duzun guztia buruz ikasita? Buruz. Oso zaila, eromena. Oso arma ona zenuen zu, oso elementu bat zure alde, dantzan egiten jakitearena. Orduan, aurkezpenetan tartekatzen zenituen koreografiak despistatzeko. Oso balio du horrek. Hala ere, dantzari izatetik, telebistan aurkezle izatera, salto hori edo nola, edo nori esker eman zenuen? Ba, garai hortan, Martxelo Otamendi zegoen hemendik, bere gauzak egiten. Hemen ibiltzen zen bere saltza. Bai, eta berak proposatu zidan egiteko, eta... Berak luzatu zizun eskaini. Bai. Eta hasieran, claro, esan nuen ezetz. Ez? Claro, es que, a ver... Beldurtu egin zinen hasiera bat. Hombre, es que dana buruz ikasita... Hor... Ja, kamera aurrean. Zuek bezala, venga, programa bat egin, eta movida bat. Baina, bueno, hasi zinen. Eta behar bada horri eskerrak ere hasi zinen pixkat euskarara ere hurbiltzen. Ez dena bakarri buruz ikauzako baizik, eta euskara bera ere pixkat. Bai, horretik beti egongo naiz super... Eskerkasko esango diot beti Martxelori horregatik. Haupa, Martxelo, eskuminak hemendik, cierto, Martxelori. Zu esan dugun bezala, euskalduna baitzara. Bai. Bertakoa, aita duzu Ekuatore Gineakoa. Baina jendeak telebistan zu ikusitakoan, zezaten zuen? Halako puntu exotiko bat edo hartuko zizuten? Oain duela asko urte batzuk igual, bai, baina oain ja ez da nahiko normala. Bai, noski. Baina esan nahi dut hori, hasi zinenean zuken. Bai, baina gari hartan zan oso... Baina egia esan, meritorik ez dakaz, hemengoa naiz. Osea, azalenak enduta. Karo. Ja, gainozteko elementu guztiak. Baina, karo, garai hartan, horrela zan. Hori da, urte batzuk atzera eginda, euskaraz eta azalbeltzeko norbait ikustea, ohikoena behar bada zelako. Hori da. Bueno, aniztasun hortarako bidean, lehen urrats batzuk eman zen. Bai. Azal koloreagatik... Bai.